Finantzen munduan erabiltzen diren kontzeptuak ikusi ondoren, praktikari ekitea izango da egokiena. Esan dugu, finantzazioaren plangintza balantza batez ordezkatzen dela, eta bere xedea balantza hori orekaturik edukitzea dela. Ikus dezagun ba, balantza orekatzeko gai garen. Horretarako, finantzario trebearen ekuazioa biribildu behar dugu. Hori egiteko, balantzaren platerak urte baterako prestatu duzuen plangintzarekin beteko ditugu. Has gaitezen ba. Ea, nork hasi nahi du? Jon, aurrera. Bideragarritasun ikerketak, mugabarru juridikoa lortzeak eta antolakuntza zehazteak gastu batzuk ekarri dizkigute. Gastu hauek hasierako inbertsio gisa hartu behar ditugu. Dena dela eta gastuak gastu, orain marka bat daukagu eta ez da gutxi. Gainera hitzarmen bat medio Frantziako banatzaile batek gure ekaiaren 5.000 ale erosiko ditu. Ez gabiltza beraz, oso oker. Gure hasierako inbertsioa aktiboaren plateran jarriko dugu. Aktibo finko ez bihurgarri gisa. Etekinetatik berreskuratzea espero dugu. Marka aktiboan kokatuko dugu, aktibo finko bihurgarriaren barruan, enpresaren ondare juridiko gisa. Hitzarmena ere aktiboan kokatuko dugu, aktibo mugikorraren barruan, bihurgarri baldintzatu gisa. Urrengo urratsa, gure lana egiteko toki egokia bilatzea izan da. Toki batzuk ikusi ditugu, eta dagoeneko erabaki dugu zein hartu. 200.000 euro eskatzen digute. Interes tipoa baxu dagoenez, eta gurea epeluzerako proiektua denez, eta lokalek ez dutenez balorerik galtzen, erostea erabaki dugu. Horretarako, mailegu hipotekarioa hartu dugu 15 urtean ordaintzeko. Berme gixara lokala bera jarri dugu. Bankuak 170.000 euro ematen digu, balioaren 180%. Gainerako 30.000 euroak guk jarriko ditugu enpresaren kapitalari aportazio bat eginez. Beraz, mailegu hipotekarioa, kanpotiko finantzazioa denez, pasiboaren platerean jarriko dugu, pasibo eskagarriaren barruan epeluzean finantzatzeko kreditu gisa. Gure aldetik, egin dugun aportazioa ere, berezko aportazioa den aldetik, pasiboan sartuko dugu, baina netoan. Lokala, gurea denez, aktiboaren platerean jarriko dugu, aktibo finko bihurgarrian, enpresaren ondare fisiko gisa. Makineriaren gainean, zera esan behar dut. Teknologia berrien bilakaera aztertu ondoren, denbora gutxi barru makina berri hobeak izango direla aurreikusi dugu eta baliteke orain erositakoak aldatu beharrean aurkitzea. Hori dela eta leasingaren alde jokatu dut. Horrela, makineria zuzenean guk erosi ordez, enpresa finantzario batek erosiko du eta guri alokatu. Alokatze epea bukatzean, azken ordainketa egindakoan, makineria horren jabe izango gara. Eta ordainketak bukatu gabe, makina berriak erosi nahi baditugu, leasing berri bat itxartu eta kitxo. Baditugu beraz makinak. Leasinga pasiboaren platerean jarriko dugu. Pasibo eskagarriaren barruan. Epe luzerako finantzazio kreditu gisa. Eta makineria aktiboaren platerean jarriko dugu aktibo finko bihurgarriaren barruan enpresaren ondare fisiko gisa. Gure langileek hilero kobratuko dute, beraz ez dugu derrigorrez urtean ordaindu beharreko diru kopuru osoa hasieratik eduki behar. Gauza bera gertatzen da mantenu gastuekin, argindarrarekin, telefonoarekin, zergekin eta horrelakoekin.
Gastu hauei guztiei aurre egiteko epe luzerako mailegu kontu bat eskatuko dugu. Mailegu kontua kontu ireki bata eta soilik ateratako diruaren interesak kenduko dizkigute. Mailegu kontu hau pasiboaren platerean jarriko dugu epe luzerako pasibo eskagarriaren barruan. Eta erabiltzen dugun dirua, erabili ahala, aktiboaren platerean jarriko dugu aktibo mugikorraren barruan erabilgarriak gisa. Lehengaia lortzeko, hornitzailearekin hitz egin dugu eta hitzartu dugu behar dugun lehengaia igorriko digula. Guk, hiru hilabetero, 80 egunera bihurtzeko trukerako letren bidez ordainduko diogu. Hoien gastuak gure gain joango dira. Gure ustez, aurre ikusten ditugun salmentak medio, aski diru izango dugu letrei aurre egiteko. Trukerako letra hau, pasiboaren platerean jarriko dugu, epe laburreko finantzazio mailegu gisa. Lehengaia berriz, aktiboaren platerean jarriko dugu, aktibo mugikorraren barruan, bihurgarri baldintzatu gisa. Gainera, unean-unean, biltegian zein gure bezeroen dendetan izango dugun ekai kopurua aktiboaren platerean jarriko dugu, aktibo mugikorraren barruan benetako bihurgarri gisa. Eta urtean zehar, kontratu edo eskaera berriren bat lortzen badugu, aktiboaren platerean jarriko dugu. Aktibo mugikorraren barruan, bihurgarri baldintzatu gisa. Gauza bera egingo dugu eskuartean dugun lehengaiarekin. Horrezaz gain, urtean zehar ingresatuko ditugun diru guztiak, aktiboaren platerean jarriko ditugu, aktibo mugikorraren barruan, erabilgarriak gisa. Ongi da, ene ustez, datu guztiak sartu ditugu balantzan eta badirudi orekaturik dagoela. Honek esan nahi du, gauzak ongi egin ditugula, behintzat kontuei dagokienez. Izan ere, gogora dezagun hasieran aipatu dugun formula. Aktiboa berdin, pasiboa gehi netoa. Ikus dezagun negozioa kontuak bezain ongi joan den. Ken ditzagun balantzatik netoa eta aktibo finkoa. Aktibo mugikorra, pasibo eskagarria baino handiagoa. Ikus dezakezuenez, aktibo mugikorrak pasibo eskagarriak baino gehiago pisatzen du. Honek esan nahi du, jasotakoak zorrak baino gehiago pisatzen duela. Etekinak ditugula. Agian, hasieran jarritakoaren zatitxo bat berreskuratuko dugu.